askotari kolorea da. Forma desberdinak hartzen ditu, propietate anitzak ditu, kolore desberdinetakoa izan daiteke. Udaberri honetako maitaleak behin eta berriro tematzen du geroflea, esan diezaion bere maitasuna benetako ote den, irmoa ote den, betirakoa ote den. Baina gure gerofleak ez dio erantzuten. Ez daki hurrengo udaberrian zein izango den hartuko duen kolorea, edo forma, edo zein izango den bere usaina. Eta gian ez du alboan izan nahi, bere 11 aukeraiek maitatzeko prest ez dagoen pertsona bat.